Erantzun diozuelako. Pozgarria da jai egun batean jendea ikustea areto honetan, eta baita ere mahaiaren alde hontan ere. Bueno, beti egiten dugu lehenengo minutuak beti eskaintzen dizkiegu aurreko eguneko jardueren balantzea egiteari, eta gaur ere labur-labur horrela egingo dugu, ze atzoko egunez, Ama Birjin bezperan, ospatutako bai jarduera guztiak egunean zehar, goiz argiz, eta baita ere gauean burutu ziren guztiak, normaltasun osoz joan ziran, halaxe joan da aste nagusia, gaur arte behintzat, eta espero dugu baita ere, geratzen zaizkigun, aurreko egunak ere, aurrean ditugun egunak ere, martxa igualean jota, ez? Beti esaten dugu goizero, divertimendua helburu duela Donostiako aste nagusiak, eta espero, geratzen zaizkigun egun eta orduak ere halaxe pasatzea. Como decía, las actividades celebradas durante el día de ayer, tanto las que celebramos durante el día y también aquellas que celebramos durante la noche, fuegos, toro de fuego, concierto en Sagüés, demás actividades por barrios y los Festará, como no, también, transcurrieron con total normalidad y nos alegramos por ello y lo que sí deseamos es que aquellas actividades que tenemos ya programadas desde hoy hasta el sábado también, transcurran en ese ambiente de divertimento. Y como siempre, beti bezala gaur aurkeztuko dizuegu hurrengo egunetan izango duguna, kasu honetan biharko egunez, eta aste nagusia aurkeztu genunean, adierazi genizuen. 400 jardueran bueltan dauzkagula programazio honetan, 30 espazio, desberdinetan banatuta, eta horietako bat, Amara auzoa izaten da, eta kasu honetan Aitzol Parkea bihurtzen da Amara auzoan, auzokide, auzotar guztien, topaleku edo plaza nagusi. Eta biharko egunez, bi zita dauzkagu. Begi handi lehiaketa, dakizuen bezala, aste nagusi honetan, gastronomia izan da, partaidetzaren, errege erregina, eta horren adibidea, besteak beste, Iñaki Olasagastik, kontatuko digu. Ya son algunos años que en Amara se realizan concursos gastronómicos. Hasta ahora habíamos hecho menestra de cordero, si no me equivoco, pero este año traemos la novedad de que se dan chipirones en su tinta. Exactamente. Bueno, y todo de la mano de, bueno, con la ayuda de Iñaki Olasagasti, también desde el departamento de fiestas, pero bueno, siempre ayudando a que en el barrio de Amara haya actividades en Semana Grande. Creo que es importante. Y bueno, él nos lo explicará perfectamente. Este año al final se ha decidido el cambiar la menestra de cordero, que salía muy rica y todo eso, pero bueno, era el momento de cambiar y hacernos un poquito más ñoños tierras, porque hay que reconocer que los chipirones es el plato estrella de Donosti, creo yo, los chipirones en su tinta. Entonces, este año se ha decidido hacer el concurso este, como nunca, porque 2 días antes, un día antes todavía había sitio para apuntarse para el concurso, y este año creo que en 3 días se ha cubierto y ha sido, una novedad que ha corrido por todos los lados. La radio de no sé qué, los chipirones por ahí, que está teniendo un éxito importantísimo. Es más, hace 4 días me han dicho, oye, si hay un sitio, digo, pues te tenías que haber dado prisa. Y no hay. Y nada, con la colaboración de Super Amara, que es el que nos da el producto, mañana, eso es, mañana a las 5 de la tarde se repartirá el producto que traen. Creo que tienen 1 hora y media por ahí para hacer el concurso. No tiene mucha vuelta porque, con los productos que ellos traen a veces puedes tener más, pues bueno, puedes traer tú más cosas, ¿no? Este año solamente pueden traer, creo que se pueden preparar en casa la salsa de tomate y el caldo de pescado, si no, lo demás tienen que ceñirse a lo que traen. Y luego, a partir de las 7 empezará el jurado a valorar y a ver, y suerte para todos, y que sea el primero de más años ahora de chipirones. Y DJ. Ah, bueno, sí. Luego a la noche tenemos a Edu Bengoa como DJ, que nos dará un poquito más de marchita. Y además este año también hemos aprovechado que está Edu Bengoa de DJ. Vamos a poner una carpa solidaria, hemos puesto la Asociación de Vecinos, para echar una mano a Saporeak, el dinero que se pueda recoger ahí para ellos. Y creo que así completaríamos el día bastante bien. O sea que, Eso es. pues nada, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Iñaki, por si acaso, tenemos a Edu Bengoa a las 11:30, una vez finalizados los juegos. Bueno, eta suak ostean ere, ba, bulebarreko kioskoa izan da aurreko egun hauetan, eta baita ere aste nagusi guztian zehar, ba, musikarako erreferentzia edo plaza behintzat, eta ba, biharko egunez, Eider izango dugu gurekin, bera Lazkaotik dator, berak egin du aurretik bere musika ibilbidea, eta ba, aurtengo edizio honetan ba, gurekin izango dugu, 11:30etan, bulebarreko kiosko horretan, ba, bueno, bere bakarkako ibilbideari hasiera eman diolako, eta bueno, bere musika eskaintza, bere musika sorkuntzaz gozatzeko aukera izango dugulako bertan. Ba, beraz, Eider, nahi baldin baduzu pixkat kontatu. Bai, bueno, lehenik eta behin eskerrik asko gurekin kontatzeagatik. Gaur ni nau hemen, bakarkako proiektu bat dalako orain, baino taldekideekin izango naiz oholtza gainen eta guretzako ba hori, nahiz eta lazkautarrak izan Donostiko Aste Nagusin jotzea, ba, berezia da. Eta gogotsu gaude, eguraldik ematen du aguantatu behar dola, eta besterik gabe, zuzenen eskainiko dugu aurreko urtean atera nun nere bakarkako lehenengo EPA, Loratzen izenekoa 6 abestiz, osatuta daona, eta aurten ja bigarren disko bat, bueno, nere lehen disko oso bat, etorriko da ja udazkenean. Orduan, bueno, ba, kontzertu hortan, lehenengo E P-ko abesti horiek, jotzeaz gain, ba, aurreratuko dugu disko berriko zeo zer, eta besterik gabe hoxe gogotsu gaude, bihar 11:30etan bulebarren, eta espero dugu bertan ikustea. Ah, gaztelaniaz eskatzen. Ah, bueno, eso, pues en 2021 decidí dejar Nogen, que creo que además tocan hoy en Sagües, Sí, ¿no? Eso es, bai. Y el año pasado saqué mi primer EP de 6 canciones, que es un poco, tiene un sonido un poco diferente cada canción, porque quería un poco experimentar con otros sonidos, etcétera. Y eso es lo que, bueno, el disco que tocaremos mañana en el Boulevard a las 11:30 de la noche. Pero también adelantaremos algunas pinceladas del disco nuevo que vendrá este otoño. Entonces, pues eso, de momento creo que va a hacer buen tiempo, así que nos vemos mañana en el Boulevard. Eskerrik asko, Eider. Bueno, eta gaua borobiltzeko, ba, su artifizialen nazioarteko lehiaketarekin jarraituko dugu, dakizuen bezala 59. edizioa, eta Valentziatik etorri zaigu, piroteknia valentziana, badakizue hiri hontan Valentziako suak oso maitatuak izaten dira, edo behintzat espektatiba oso altuak izaten ditugu. Eta, bueno, tenemos hoy a su representante aquí, y bueno, no pueden desvelar muchas cosas, pero bueno, las preguntas que solemos hacer habitualmente a la casa pirotécnica es, pues bueno, ¿cuál es el espectáculo que nos vamos a encontrar hoy, sabiendo que el público donostiarra es muy exigente, muy experto en los fuegos artificiales? O sea que si nos cuentas un poquito, estaremos agradecidos. Sí, bueno, pues nosotros vamos a venir aquí a San Sebastián. El año pasado también vinimos, y planteamos un espectáculo que queríamos demostrar, bueno, ya no demostrar, reflejar lo que es Valencia, lo que nosotros sentimos por la pirotecnia, y lo que queríamos demostrar este año es más o menos seguir la misma línea por donde fuimos el año pasado. Haremos muchas, ¿cómo decirlo? Como si fueran unos viajes trasladando a todo lo que viene a ser el público hacia Valencia, volviendo hacia San Sebastián, y iremos así jugando con las culturas de Valencia, con los colores de Valencia y con las culturas de San Sebastián. Queremos reflejar eso este año. Y nada, será un espectáculo muy potente, con mucho color, con mucha alegría, y esperando que el público siempre esté enganchado al espectáculo y que puedan disfrutar el máximo. Antes de pasar a las artes escénicas, galderarik baduzue? Bazpare? Edo zuek galderarik badaukazue egiteko? Txipiroiak tupper bat ekarri ez badakizue. Zu eraman, a ber. Banekien zehazte burua bazeukatela. Bueno, ba, paso egingo dugu beste ertzera, eta bueno, ba, ondo dakizuen bezala udan, ba, Donostian arte eszenikoak bere presentzia nabarmena izaten dute, halaxe gustatzen zaigu behintzat izatea, eta bai antzoki honetan zein antzoki zaharrean, ba, halaxe izaten da, antzerki eskaintza zabala izaten dugu, eta kasu honetan, ba, hemen dauzkagu Ane Gabarain, Mikel Laskurain, Oihana Maritorena eta Jon Plazaola, baita, Mario Hernández zuzendaria ere. Eta bueno, lan hau akaso ezagutuko zenuten aurretik, ba, gaztelaniaz, gozatzeko aukera izan genuelako, baina kasu honetan, oraintxe udan, abuztuan, antzoki zaharrean, ba, euskeraz izango dugu, gaurtik abuztuaren 18ra arte. Eta, bueno, hementxe dauzkazue zuzendari eta aktoreak, ba, bueno, nik, bueno, igual pixkat kontatzen baldin baduzue, atzo aurreestrenaldia izan zuten Urnietan, baino gaur estreinaldi handia, ba, Antzoki Zaharrean izango dute, eta, bueno, ba, pixkat kontatzen baldin baduzue, ba, bikain. Ba, zuk esan bezala, gu Oskarra Oskarrentzat antzezlana aurkeztera gatoz, Antzoki Zaharrera, gaurtik hasi eta igandera bitartean, 8:00 izango dira emanaldiak. Eta aurreko urtean esperientzia oso polita izan genuen, antzezlan honen gaztelerazko bertsioarekin, un Oscar para Oscarrekin, hementxe Victoria Eugenian 5 egunez izan ginen, eta egia esan, ba, oso gustora gelditu ginen, ikusi genuen, antzezlanak izan zezakela, bizitza, euskaraz ere. Eta horretara gatoz, gaurtik hasita esan bezala, bueno, komedia bat ikusiko du, Antzoki Zaharrera hurbiltzen den, orok, komedia oso divertigarria eta ondo pasatzeko, aukera paregabea, antzerkia euskaraz, Aste Nagusian eta Antzoki Zaharrean guretzako ere, ba, motivazioa da. Ze egia esan oso, giro berezia izaten da horrelako egunetan, Antzoki Zaharrean. Uste dut badagoela ikuslego fidel eta finko bat, euskarazko antzerkiaz, gozatzen duena eta exijitzen duena baita ere. Eta ba, hori eskaintzera gatoz, eta beraiekin batera, ba, guk ere ondo pasa baldin badezakegu, ba, hobeto. Eskerrik asko. Ez dakit besterik, o besteok zeoze adierazi nahi duzuen. Estar a la altura de los estupendos txipirones. Sí, pues eso íbamos a decir, que nosotros no vamos a tener, la oportunidad de disfrutar de los txipirones, nos vamos a tener que conformar con la gamba, la gabardina de Paco Bueno, que tampoco está mal. Tampoco está mal, tampoco está mal. Pero bueno. Os podéis acercar por ahí si queréis. Sí, pues, no lo digas dos veces porque... Podéis llegar al DJ, si no, Eso es. Bueno, ez dakit galderarik daukazuen. Una cuestión. Bueno, pues si todo está tan claro, pues eskerrik asko, zortzi on guztioi, eta ahal duzuen heinean ere, ba, disfrutatu, aste nagusiaz. Eta, bueno, gosaria daukagu prestatu aurratzean, osea Jo, oso ondo. txipiroiak bihar, nor gosaria?